Egunon, Felix. Egunon. Azpaldi, kerixera inguruntara etorri gabe eta galdu bidean. Bueno, betiko lekuan dago, Bai. Limita doan, Otzandio eta Aramaio artean batetak inon. Felix, ajuria, biologoa, hartzaina, baina bueno, nik uste dut lehen sektorean berritzaile ere bai izan dela, ez? Felix ajuria, eta gaur egun ezaguna da, Idiazabal Zormarkaren presidentea bera delako, ez? Lehen galdera, Felix. COVID garaia betan, COVID-a pasi ematen du dagoela. Nola ikusten duzu Idiazabal Zormarkaren realitatea bizi berri dugun eta egoera honetan, ez? Eta gero nazio batuen jasangarritasunaren gogoetaren inguruan, nola ikusten duzu Idiazabal Zormarkaren egoera? COVID-aren eragina azalduko dut joan den astean Lezamako janari denda txiki baten eman zidaten erantzunarekin. Eta gazta eramatera joan nintzen, herri txiki bateko denda txiki batera, eta esan zidan Josuneango dendakoak. Felix, gure salmentak amaitu dira, pandemia behar dugu. Pandemia behar du, hori esan zidan. Gazta saltzeko. Benetan nik pentsatzen nuen ikasgai bat izango zela, eta konsumitzailea bueltatuko zela pandemiak ekarri zigun, onura bakarretariko batera, eta da, itxita egon ginen sasoi hartan, jentia bueltatu zen herrietako dendetara, gauzak erostera eta bertoko erostera. Baina jenteari badirudi astu egin zaiola eta lehengo bideetara jodu eta hori esaten zidan Lezamako dendari txiki honek. Idiazabalek nahiko ondo salbatu du egoera zaila zen, pandemia hasi zenean, martxoa, apirila, erabakitzeko, zer egingo dugu. Aldugun Idiazabal guztia ekoiztuko dugu, saldu ahal izango dugu, hainbat bilera, hainbat ekimen, hainbat hausnarketa egin genituen. Eta Zormarkatik, Idiazabaletik animatu genuen jendea, ahalik eta gehien produzitzera, konfiantzak geneukan. Eta horretan buru belarri jarri ginen. Eta salbatu genuen urtea, jaitziera txiki batekin. Aurreko urtearekin alderatu, 1,5 gutxiago Idiazabal egin zen. Eta hortik aurrera, irailetik aurrera hasi ginen buru belarri promozioan eta saltzeko ekimenetan. Ekimena bultzatzen denominaziotik, ahal genuen neurrian. Eta, horren balorazioa egin genuen estok kontrol bat egin genuen urtero bezala urtarrilean, eta horrek esan zigun asmatu genuela, hau da, gazta ondo saltzen ari zen, eta pandemiari esker bertako konsumidoreak erantzun egin zigun. Horrez gain, beste goza bat ere erakutsi zigun, eta da, oreka zirkuitotik, eta gastronomia mundutik, eta Idiazabalek kriston laguntza eta kriston apoia dauka, eta sentitzen ditugu sukaldaririk famatuenak, ezagunenak, guztiak gure alboan sentitzen ditugu. Baina konturatu gara honi esker, kanal horretan gazta gutxi saltzen dela. Idiazabal gazta gutxi saltzen dela, ze iaia nabaritu ere ez dugu egin, oreka itxita egotea. Da, buru belarri sartu gara pandemiarekin eraso bat izan beharrean aukera bihurtzen, eta da, zer egin dezakegu gauzak aldatzeko eta egiten ditugun ekimenak aurrerantzen ere mantenduela izateko. Eta nik uste dut Idiazabal kolektiboa nahiko ondo pasatu dela beldurra handiarekin, incertidumbre handiarekin eta horrelako gauza handiarekin, baina zenbait ikasgai atera ditugu eta benetan konturatu gara batez ere hartzai gaztagileon artean sektore gaztea daukagula. Eta sektore gaztea baldin badago erreakzionatzeko gaitasuna dauka. Eta erreakzionatzeko gaitasuna eduki du, eta sokarik egonez arren, beste goza asko egonez arren, bilatu du WhatsApp taldeen bitartez, bestearen bitartez, beste modu bateko salmenta zuzenen bitartez, bilatu du aukera eta lortu du. Eskerrik asko, Felix.